Bai, juratzen zut ikasten egon naizela, nire atama testigo. Gaur, horrendu gabe utzi du sandwitcha, ez dut egingo berriro. Nik ez dut egin etxenako ariketa, desordenatua daukat karpeta, eta biak gazteko azterketa. Lau, naiz eta usten inoa latxetau, naiz eta estudiatzen basati gau, apilak undira eta mehan pilau. Ez da giro, etxerapekoekin noan aldiro, gurasoek begiradarekin tiro, mese bosteraino igo. Ez da giro, ez dut gehiago zuretara ikan egingo, tokatzen zen sufritzea de lo lindo, mese bosteraino igo. Txukundu ditut unitate eta portfolio, horreken zaldu balio, profesak ameren lio. Behin eta berriro egingo dizut pelota, edo zein pelota mota, baina bostera ingo da. Ez da giro, etxerapekoekin noan aldiro, gurasoek begiradarekin tiro, mese bosteraino igo. Ez da giro, ez du gehiago txuketan egingo, tokatzen zen sufritzea de lo lindo, mese bosteraino igo. Bueno, gaztiak, bide hona hemendikan aurrea, eta asko maite zaituztegula. Segi pixko!